Maialen Lujanbio. Gogoratzen naiz lengo amonen zapi gaineko gobaraz. Gogoratzen naiz lengo amonaz gaurko amazta alabaz. Josei ta zuei mila zorion, miresmenaren zirraraz, ta maituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz. Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara gabaz. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta posta upadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskara. Hortxe txapeldun berriaren azken agurra. Denak unkituta. Plazerra izan da gaurkoa. Plazerrutxa. Hortxe genuen Maialen Lujanbioren azken agurra, azken bertsoa. Bersolari txapelduna, Euskal Herriko txapeldun berriaren azken agurra. Hortxe dugu, txapeldun berria. Maialen Lujanbio. 2009ko Euskal Herriko txapelduna. Eta zeinen ongi gelitu zaioen txapela. Adin bertsuko bertsolariak elkarrekin kantuan ikustera. Jose, plazaz plaza dabil oraindik, bera baino gazteagoak diren bertsolariekin kantuan. Berrogeita hamar urte gazteagoak sarri izaten ditu kantulagun. Eta gazteenek ere asko estimatzen dute Azpeitiarra oholtzan alboan izatea. Baita bertsozaleok ere. Gogoratu une hau inkuzentzuleok. Une historikoa bizitzen ari garata. Bai, eta Jose Agirre kantatu egin du, Saroi galdetu egin dio, baina... Zer bestela, bertsolari batek mikro bat aurrean duela. Hori da. Jose Agirre. Mila zorion da gorentzi, eman gabe nola utzi, Euskal Herriko txapela horra, Maialeni jantzi, aldezun artean eutzi, ez dezu meritu gutxi, emakumerik orandik etzen, hortara iritsi. Emakumerik orandik etzen, hortara iritsi.
Maialenen begi hori, Christine Malko Jersey. Bertsoa omen zen, kirol nazionala, zutik jartza den bihurtzen hori den. Honerek erakusten du. Leonardo Argentiren Hemen dago jendeak ere zehatzekin endu dion bertsoari, bertsolariei, eta hau festa baten azken batean. Eta Iñaki Murua Euskal Herriko Bertsotzale Elkarteko lehendakariak eskuan du, eskuz esku oroigarria, Xavier Lakaren lana. Ze kontent dagoen hemen. Bai. Bigarren, baina ze kontent. Maialen zuk zeinen ahots, ta zein hitz unkigarriak, txapelak pozik laztantzen, ditu zure belarriak, eta nere miresmenak, ando nirengan jarriak. Musu bat nama maiteak, ta olatz maitagarriak, eta oraindik entzuten, dira gure aldarriak, askatasuna behar du, gure hitz xumelarriak, arditzala nere txalo, nere bersota irriak, presoak ta senideak, ta egunkari zarberriak, arditzala nire txalo, nire bersota irriak, bere askatasun bidea, urratzen duen herriak. Hortxe txapeldun ordea. Azken agurra kantatu du ametxek. Arro, pozik egindako lanarekin. Esandako guztiarekin. Azken urteetan Bertsotzale Elkartearen proiektuaren laguntzaile dugun Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean Estibalitz Alkortak eman dio saria Andoniri. Denak, 14.000 pertsona Andoni. 93an, 97an, 2001an, 2005an txapeldun, eta betiko bertsozalen bihotzetan, bertsolaritzako txapeldun izango dena, Andoni Egaña. Aupa Maialen zorionak, tokatzen zaizun antzera, adiskide eta bersolari, ezin hobea baizera. Zure baimenarekin noan, elkartea aipatzera, gaurre lanean zenbat jende, asko bolondrez gainera. Nik erabakia hartu dut, hemendikan 4 urtera, naiz diferentzia badagon, egon jeistetik jeistera.
Ni oso arro pasako naiz, naturala horixe da. Behien aulkiak aipatzetik, behian aulkiak jartzera. Behian aulkiak jartzera. Ikaragarri Andoni gaina. Ze doktore. 2005an. Ze doktore. Motatako bertso bati aipamena eginez eta elkartearekiko duen konpromisoa, euskalgintzarekiko, herrigintzarekiko duen konpromisoa. Ze humiltasunez gainera, ze Ikaragarria da. doktore, ze... Eta bertso horrekin izan dio agur txapelketari, baina kontuz. Ez dugu galdukota, plazaz-plazako bertsolaria handi hau. Ze sortea dugun, Bai. halako bertsolari bat Bai. ezagutu izanaz, gure garaia honetan. Eta hortxe Jo Maia, hau ere unkituta egongo da. Bai. Carlos Ruiz jaunak eman dio Gipuzkoako kutxaren izenean Bizi izandakoa, erakundearen ikaragarria izan oroigarria. da. Gipuzkoan, Nafarroan eta Lapurdin jokatu diren saioetan izan dugu babeste Eta oso txapelketa ona betea egin du Jonek. Jonek. Zuzendari denek Xabier raten duen bezala. Letonaren eskutik. Kontzentratua, zuzendaren zentratua, kuadro bat inoiz baino jasoko du Jonek. sartuago. 80 lanetan urte eta daramaza txapelketan. Ale guztietan bertsoari lekua eginez. Hortxe. Lehen garai zegoen kuadro hori, orain garaiago. Ezoekin altxatuta Jonek. Jon Maia. Andoni gaina agurta ore, txapeldunetan haundina, gure begien sua zuretzat, zuri maialen jakina, etxeko neskak Zumaiko eta Durangoko jende fina, kartzelan zauden osabatente, kendezazun herri mina, imaginatu lehendakari bat, gure mintza iradakina, elkarrizketa bihurtzen dela, justizita pake grina. Imaginatu Euskal Herri bat, gaur bezala bategina. Honena gera segilanean, etzazue imagina, etzazue imagina. Hortxe Jon Maiaren azkeneko agurra.